Eta, bueno, hemen gaude, ez dakit ertzean, gunean, periferian, nun gauden, egia da, nik garbi daukat gaurko izekoak entzun da gero, periferikoa naizela adinari dagokionez behintzat, oso periferikoa gainera, gero eta gehiago, hori mugitzen da, Ibon, bai, egia da. Komentatzen nuen, Tarana eta biok gunetik gatoz, Tolosatik gatoz, eta zona gorritik gatoz. Eta gero, bueno, eneko gorri, eta nia Monarriz gorria, hor badaukagu ere, nire zurea gehiago dala eskertia horretan ere karlista, baina, bueno, hor, ezkera ingo. Eta, ibeirekin bida, gaur, ia, lehenengo aldiz, kointziditzen dugula, baina, bueno, aitarekin gehiago, periferia kontuak. Beraztegik ere lotzen gaitu, eta Beraztegi eta Leitza artean dagoen muga hori periferia dan, gunea dan, alde bakoitzan dagoena zer den, hor badago, bueno, horrelako historiakin ibili gara. Abiso bat, bukaeran ezingo duzue galderarik egin. Erantzunak eskatuko dizkizuegu. Beraz, mikroa eskatzen duenak, erantzun bat eman beharko dio, gaur hemen planteatuko dien hainbat galderei. Ez galdera gehiago bota, zeneikoa etorko dira. Saiatuko gara, gauza bizia egiten, eta nik gaur moderatzaile gogorraren egingo dut. Saiatuko. Hasteko, askotan esan dugu, euskera da euskaldun egiten gaituena. Edo euskalduna da euskeraz dakiena. Alegia euskaltasuna hizkuntzarekin lotu izan dugu. Modu laburrean, iztegi baterako balitz bezala, eta hor balitun esaldi batzuk aukeratuak, eta aurreko topaldian, Taranak botazigun esaldi bat, eta nahi, hiltzatuta gelditu zitzaiana, izan zen, ni bertakoa naiz, baina naiz euskalduna. Zan zuen. Eta orduan eskatuko dizu dena da, minutu batean gehienez, hiztegi batean euskalduna hitza definitu beharko bazen dute, nola definituko zenuketen. Nahi duzuen, doinu eta neurria. Ezkerretik eskubitara hasiko gara, geografikoki hitz egin da. Hemendik hasiko gara. Hau da, ze ezker, hau, ala bestea, ez? Hori da, baina, bueno. Nekin aitzalda, o zinbera? Kuello zapaldu, o? Balago, bueno, tira, egun ondan hoi. Guerdion. Azkar esan behar danez, bizkor esan behar danez. Esan nuken eretzako euskaldun terminoa, ez dela termino deskriptibo bat, baizik eta preskriptiboa. Eta horren ezer esan nahi dut. Esan nahi dut dela kontzeptu bat, zentzu emailea. Euskalduna ez da, nire ustez euskaraz dakiena soilik, baizik eta Euskal Herriko eremuan, euskaraz dakien norbait aurkitzen duenean, ari euskaraz zuzentzeko autua egiten duena. Bai? Beraz, euskaraz jakitearekin batera mandatu bat darama, euskaldunak. Bai? Bai. Niretzako gehen bat euskalduna dauka etniaekin, sentimenduekin, zuria dan zerbaitekin, sustraiak, abizenak eta gian kultura ere bai zartu dezakego, honekin lotutako zerbait. Ez da bakarrik hizkuntza, hizkuntza da entidaderen zati bat, komponente bat. Baina entidade etnikoa dauka komponente asko gehiago, horregatik esan euskalduna izatea da komponente guzti horiek sentitzen den pertsona, eta gainera babesten eta ardura hartzen duen pertsona ez, zure sustraiak, nolabait beste belaunaldira pasatzeko ardura hori egiten duen gauzekin lotuta dago niretzako. Horregatik esaldi hori azaldu zan eta horrela pentsatzen dut. Labur, niretzat euskalduna izaitea, 21. mendean, izokina izaitea da. Euskalduna izokina da, oraindik. Erreka batean, kokontaren kontra igerika egitea behartua den izokinak gira. Ez da definizioa, deskripapen bat da. Beno, ba ikusi duzue, ez gara sarretuko, baina ez gaude hain ados. Badaude nabardura garrantzitsuak. Eta orain eskatuko dizue dana da, egin duzuen definizio horri nabardurak egiteko. Gehiago azaltzeko. Zer dan, euskalduna izatea 21. mendean, nola irudikatzen duzu ere euskaldun jarraitu genezakela 22. mendeari begira,
zer behar dugu euskaldun izaten jarraitzeko, zer behar dugu Euskal Herriak irauteko. Edo nola, edo ze ezaugarri, segun eta ze ertz behar ditu horrek. 5 minutu enten, laseixago. Bueno, galdera zabal xamarra egin duzu, eta uste dut... Bai, nahi duzuen lekutik heldu. Zabal xamarra egin duzu. Orduan, lehenengo eta behin, lehenengo nabardura da, esan du, eta aurretik esan, arestian esan berri dudanari inberreko nabardura da liberean, mandatu bat badagoela, baina mandatu hori aurrera eramatea edo betetzea, zeure buruari jartzen diozun, edo jaso duzun mandatu hori aurrera eramateko baldintzak ez direla toki guztietan berberak. Ez da gauza bera hemen egon, edo eta kalean egon. Eta mandatu hori aurrera eramateko aukera galerazten duten beldurrak eta lotxak asko direla. Eta hori beti aintzakotzat hartu behar dela. Alde hortatik ados nago enekorekin esan duenean izokinarena egitea dela. Gero, Talanak esandakoarekin, barkatu jazu, esandakoarekin lotura azkar bat egingo dut. Eta praktikoki hau da nire tesia, esateko eukidezakedan guztia. Euskarak iraungo baldin badu, nik uste dut, ertzean edo erdigunean, segura asko, derrigorrezkoa izango du, nazio dimentsioa proiektatzea. Gaur egun, nazio dimentsiorik proiektatzen ez duen hizkuntzak ez dauka etorkizunik mendebaldean. Eta uste dut hau dela 3. bidea. Ez dago besterik, esan nahi dut. Euskarak inoiz aurrera pausorik eman baldin badu hori izan da, edo ezagutzen da bintzat, nazio gisa proiektatu den momentutik. Edo nazio hizkuntza gisa proiektatu den momentutik. Eta hain zuzen ere nik uste dut, proiektzio hori galtzearen atzean, dagoela baita ere, erabileraren jetxieraren atzean dauden, edo azpian dauden, arrazoietako bat. Ez bakarra noski, baina arrazoietako bat badagoela, uste dut. Eta badakitunek errezelo handiak jartzen dituela, guzti hori ez delako erakargarria eta historia guzti horiek, baina hori egiten ez palin bada, beste nazio batek hartuko dira tokia. Eta, nabardurekin jarraituz, eta ja 5 minutu ziren ez da, azkeneko nabardurekin jarraituz. Gaur egun, eta nik uste dutan okari garela hartzen, euskaldun terminoa ari dela bihurtzen, etorkizun izango diren gazteen artean, basko hitzaren ordain huts. Hau da, ez dauka berezko esan nahirik, baizik eta basko hitzak eduki ditzakeen esan nahien ordain bihurtzen ari da. Eta horrek adierazten du azken batean, euskal sujeto baten urtzea eta desagertzea. Ez palin badago euskal sujetorik, ez dago talde sozialik, eta talde sozialik ez palin badago, ez dago hizkuntza den praktikarik. Beraz, gaur-gaurkoz nik uste dut, oinarrietako bat hau dela. Ez da, nik uste dut, ezinbestekoa dela, nahiz eta ez izan aski. Esan bezala, tesia pasioek jaburo bildu dut. Ongi, eskerrik asko ibai. Bueno, Tarana, nik uste zure ikuspegia diferentesiagoa dela, lehen aipatu duzu, zuretzat euskaldun izateak hizkuntzaz haratago ere baditu bestelako konotazio batzuk. Zer nola ikusten duzu 21. mendean euskaldun izatea, euskal herritarra izatea, eta nola ikusten duzu ere euskararen etorkizun horretan guztiok ze paper jokatu genezaken, ez? Bertan jaioak, kanpotik etorriak, berriak, zaharrak. A ber, gai hori nahiko zabala da, baina zaiatuko nahi zitea horukarak arrela pixka eta aipatzen. Uste aurrera begira, etorkizunara begira, euskera hitz egiten duen pertsonaien perfilak, gaur egunera aldatuta daude, baina ez daude hainbeste reflejatuta ez, laborategin, ikerketan eta hori ez, baina perfil horiek zabalago izango dira, eta uste ariagoaz, hizkuntza mantendu nahi padugu bizirik, gizartek honeko, herri honeko hizkuntza dalako
uste dut hori guk ni behintzat atzerritar bezala respetatu behar dugu, hizkuntza hori nahi badugu mantendu, eusko labela hori kendu behar dugu, ez? Euskera ondo dakiena, ez dakit ega daukana, ez titulazio horiek kendu behar dira, aukera mehan behar dugu, bakoitza ahal duen moduan, bizirik mantentzeko, bere bizitzako alduen arlotan, lan arlotan, etxeko, ezakit, umekin, parkean, liburutegin, nahi duen lekutan ez, nahi badugu bizirik mantendu. Marko horiek jartzen baditugu, kanpoan geratuko dira batzuk, askok, izango nuke, gizarteko usteot euneko 20 atzerritik, beste lekutan jaiotako herritarrok, orduan guk ez bagia identifikatzen, marko honetan barrun dauden gauzak eusko labelunekin, nik esango dut ez da nirea hori ez. Horregatik, hemendik aurrera, euskerarekin batera anistasuna, hizkuntza behintzat anistasuna, eta gero daukago anistasun beste askok, ez? Anistasuna guztiak arnasa hartu, oksigeno euki behar dute gizarte honetan bere leku eukita, ez eksklusioetan bizi eta bakarrik euskera lehenengo eta dominateko postura horietan, ez, jerarkia hortan goian. Bai, badakit herriko hizkuntza da, eta hemengo identitateko oso important, hizkuntza gaberik herririk ez dago, hizkuntza desagertzen bada herri ere, etnia ere dijoa, baina kontuan hartu behar da, etorri garenok ere bai, ekartzen dugu gure hizkuntza kultura, ohitura guzti horiek. Eta nahi dugu ere bai, nolabait guneak, ez, gure erakotzako ere bai. Euskera bai, noski gure gainera seme alabak hori egiten dute, bere eskoletan, ez dakit eskoletik kanpoko ekimenetan ere bai, badago euskera, gazteak, eta benetako gazteak, ez, agertu dira, han daude gure seme alabak ere bai, han bizituko da, baina gizarte bezala, voluntade euki behar dute ere bai, guk nolabait talde euskera hitzeiten taldetan, guk ere hartzea, biltzea, barneratzea ez, guk ere gizarte honi zati bat gea. Zergatik euskaldun den arlotan atzerritar asko ez gaude, ez gea egoten, ni gaur euskerari esker hemen nago, baina ez gaude. Horregatik hori ikusi nahi dut etorkuzunean, anistasuna hau reflejatzeko ere bai euskeraren erabilaekin, ez? Euskera da gizarte honeko, zaitasuna ikusten dut, hemen dago beste bigarren hizkuntza ofiziala gizarte honetan, asko hartzen dute hori, ez? Beste hizkuntza badakit, eta ez da ez da molestatzen, ez? Euskerakin aurrea egiten, ikasten, eta hori, ikasketak sustatu behar da, beste aldetik esan nahi dut ere bai, bereziki gure taldeetzako, erresago jarri behar dira, barnetegiak ez dakit kendu, eta kaleak barnetegi bihurtu dezakete, ez, dana gai ekonomikora joten da ere bai guretzako, bereziki kolektiutzako euskera ikasteak, etxean ez daukagu, auzoan batzuetan ez daukagu ere ez da, eta da bide bakarra euskaltegi, eta gero barnetegi ez, ez bat duzu ikasten euskaltegi, barnetegi. Horregatik, hori ere kendu behar da, erresago jarri behar da, euskera da joten den bidea guretzako. Askotan ez gaude auzo hortan, ez gira biltzen, euskera erabiltzen den gunetan. Eta horregatik hori erresago jarri behar da. Beste gaia, ja, pixkat euskerarekin lotuta ni hasieratik hori nabaritu nun, eta amazkito 20 urte, eta gainera, ia hasieratik hasi naiz pixkat poliki euskera ikasten, euskera jakiteak eta euskeraren mundua lotzen zan behintzat, eta gaur egun uste ere bai, ideologia politiko batekin. Eta handik uste dut aparte ibili behar da. Hau da, komponente kultural, etniko zerbait, politika ni pentsatu dezaket gorriz, txuriz, berdez, baina hizkuntza da tresna bat, hainbeste hizkuntza erabiltzen dut, nietzako hizkuntza, bete da tresna bat, atiak irikitzeko eta bizitzeko arlo guztitan ez, hizkuntza denontzako hori da. Batzuentzako izan behar da hori, babestu duena, sentitzen duena ez, abizena amazazpi euskaldean duten entzako ardura bat da, bizitzerik mantentzeko hizkuntza hau.
Nahi nun pixkat horrela aripatu, ja, pasatet 5 minutu segura izan. Ez, hortxe. Mila eskertaren ez, idea asko aletu dituzu, eta gero izango da, nondik heldua ere. Eta horrein, Eneko, zurea, izokina gara. Izokina gira bai. Jarraitu ezagun. Segituko dut metafora akuatiko horrekin beraz. Izokinaren kontzepturi ez da nire lagun batena da, eta trago asko daten ditu gularik, askotan ez da baua horren inguruan ibiltzen da, eta asko interesatzen zait, zen guri bilbideari lotua da ere bai, bizina izen eskualdean, biztanleriaren 90% ez da euskalduna, nire familian ni baino zaharragoen artean ne hor ez da euskalduna, nire hauzuan sekulan ne hor ez da euskalduna izan, beraz, horako giro batean handitu gira, eta izokina izaitea, euskalduna izaitea, beraz, korrontearen kontra beti gerika egin behar, Ipar Euskal Herri eskundar eta frantses batean ibiltzea, batzutan akigarria izan daiteke. Eta batzutan izokinak nahi dugu izurdeak izan, polita da izurdea, denek nahi dugu izurdea izan eta izurdekin igirika egon. Baina importanta iruditzen zait horroitzea zer giren, eta izokinak gira eta kondenatuak gira momentuz, korrontaren kontra igirika egitea. Baina kondenazio horrek gauza polita asko ekartzen ditu ere bai, indartzen gaitu, batzen gaitu, komunitate egiten gaitu ere bai, eta horra, zakit, gure bilbideari lotua da, eta zakit, baloratu behar dugu ere horrek ekartzen dituen gauza politik guziak. Atzo gauean adibidez, nire alabekin joan gira ahetzeko erri txiki batera, dola 2 urte hango 3 gurasok sortu dut ikastola bat. 6 ziren, 6 aur. Horain nire 8 dira urte bat berantago. Eta atzo gauan, etzeko erri biziki polarizatuan, gaualdi bat egin zuten, eta hor erri guzia bildu zen. Euskaldun, ez Euskaldun, merdaldun, Euskaldunen kontra, bertzaren kontra, denak hor ziren. Eta hau magia txiki bat da, baina horako magia ukaldiak asko gertatzen dira, eta uste dut izokinen lanari esker ere egiten dela hori. Beraz, Euskalduna izatea, izokina izatea da ere kontutan izan da, eta goizuntan entzun duguna, Euskaldunen ozeano hortan, direla izokinak, badirela amuarrainak, badirela izurdeak, eta anistasun hori baloratu behar dela eta kontutan hartu behar dela hori, ustut berantago berrin aipatuko dugun zerbait da, baina hori. Eta gero zer behar dugun, ez naiz originala izango, baina ustut nazio kontzeptuarena, Euskal Herri kontzeptu hori asko galtzen ari dela ezakite, baina iruditzen zait, Euskal Herriko lurraldetasun mailan baditugula urrats asko egiteko, behintzat azken 25 urteetan iruditzen zait inoiz baino gehiago ari girela Parisera begira gu iparraldekoak eta Madrilera begira goaldekoak, edo gutxinez harreman biziki gutxi badirela, eta badugula terrenotik, instituzioen nahikeria itxoen gabe, sare berri bat eraikitzeko beharra euskaratik. Eta gaur adibidez, Baigorrit eta Faiak egun oso algarrekin pasatuko dute Baigorin, esperientzia txiki bat da, baina olakoak uste dut, euskarari ere beste dimentsio bat emaiten diotela, eta baita ere euskararat oraindik hurbildu ez direnek, beste begitatik ikusten aldutela euskara olako sareak ehundu da. Eta ez dut gehiago izokinen kontzeptua ipatuko oraindik goiti. Bueno, eskerrik asko, Eneko, eta nik uste hor badagoela ere, lurraldetasunaren dimentsioa oso aintzat hartu beharra. Eta hortan uste ados gaudela, eta horren inguruan uztailan izandako jardunaldietan ere, behinta berriz azaldu zen, muga hori gero eta nabarmenagoa dela. Bueno, orain bakoitzari, 5 minutu, bizat galdera bat egingo dizuet, baina bakoitzak hitz egin da, beste hoi, gero zehozer eranzteko aukeran, balin baukazue, nabarduraren bat, galderaren bat, matizen bat, behingo duguta. Ibai, zuk euskal kultura, kultura baska, ortesiare horren inguruan eintzen duen, liburu bat ere baduzu argitaratu, hainbat hitzaldi, artikulu eta bar, eta pixkat horretan sakontzeko eskatuko dizut. Lehen ere aipatu duzu, neurri batean. Hemen euskaldun kontzeptua, baskoaren kontzeptuan urtzen ari ote den, pixkat zer nola ikusten duzuzuk, euskaldun, basko, horrematen diren harremanak, eta gero nola erakarri genezaken, nola iritsi gaitezke gehiago erdal mundura. Bide batez, parentesi artean, eran egun Nafarroan euskaren aldeko jarrerak areagotzeko aukerei buruzko jardunaldi bat izan zen, Iruñean, Nafarroko topagunek antolatua,
laizter jarriko dira bideoak sarean, eta behiratu itzazue. Egon ziren interbentzio batzuk, esango nizuke, Xabier Erizerena aipatu da, uste dute ikerketak, Nafarroko erdaldunen ikuspegiari buruzko ikerketa horrek pista asko ematen dituela, eta bukaerako mainguruan gazteen 3 ordezkari, 2 erdaldunak ziren, bat herriberakoa zen, eta uste horre ere zer pentsa asko atera genezakela. Bueno, hori tarte publizitario etxita, Ibai, ea ba, zure txanda. Ea ba, Euskaldun da basko dala eta proposatzen dudana, o pentsatzen dudana, edo da, bueno, baskoa, edo identitate baskoa niretzako da Euskalduna bere tokitik kendu ondoren geratzen den eta garatzen den identitatea. Behin-behinean edo desagertzeko. Ez dakit. Beraz, berriro esango dut. Niretzako identitate baskoa edo baskoa da Euskalduna bere tokitik kendu ondoren sortzen edo garatzen den identitatea. Prozesu historiko hori beste toki batzutan ere gertatu da. Gaskonian adibidez. Nola da? Gero, hori esan da, uste dut, baskoaren baitan beste 2 talde aurki ditzakegula arras diferenteak. Basko erresistentearen identitatea daukagu alde batetik, eta basko asimilatuaren identitatea daukagu bestetik. Basko erresistentearena da, azken batean identitate bat zobilana egiten duena. Gizaldi batetan, edo eta bizialdi batetan, berriro ere, Euskalduntasunerako bidea egingo duena. Gizaldi bat baino gehiagotan. Horren adibideak, 11 dauzkagu. Kasu honetan, eneko gaipatu duen bezala, nola, Araba edo eta Nafarroaren parterik handienean. Edo eta Bilbo batean edo Donostian. Guztio dauzkazue adibideak. Eta badakizue zein jenderi buruzari garen hizketan. Basko asimilatua berriz izango litzateke bere horretan, eroso dagoena eta ez daukana, inolaz ere, euskaraz bizitzera aldatzeko asmorik ez beretzako, ez bere ondorengoentzako. Hori ere errealitate bada, esango nuke ongi sustraitutako errealitatea dela, eta errespetatu beharrekoa ere, bai, ziur asko. Beraz, hori. Orduan hori daukago esateko. Eta gero bestea da, erdaldunak nola erakarri daitezken. Bueno, erdaldunen artean ere nik beste 2 talde banatuko nituzke. Nola erakarri daitezken, erakartzeko modu bat izan daiteke, eta hori inguruz atera da ez, boteraren kontua da, ikusentzunezko industria erraldoi bat edukita, ezta? Edo eta baita ere estatu batek erabiltzen dituen legeak eta erabiliz, baina ez dut uste hori erantzun hori espero zanik, eta ez dut erantzun, hau ez da erantzuna, praktikan. Eta orduan, esango genuke, uste dut egokiagoa dela, esatea erdaldunen artean ere 2 talde banatu ditzakegula. Euskaraz badakiten erdaldunak, eta ez dut mespretsuz esaten, nire jendea da, Araban, eta euskaraz ez dakiten erdaldunak. Beraz, lehen aipatutako bildutik, esango nuke, euskaraz badakiten erdaldunekin lan badagoela egiteko, euskal nortasuna sustatzen, xamarrek irikitako bidea daukat gogoan, bai? Lortu, hizkuntza praktika, tresna bera, historia batekin lotu behar da. Gizatalde batekin lotu behar da. Gizatalde baten ibilbidearekin, zentzu batekin lotzeko lan batekin behar da. Euskal zentzuarekin lotzeko lan batekin behar da. Jendearen artean, zezpalin bada hori egiten da, ez da egiten. Hizkuntzaren zentzu bakarra eskolakoa izango da, eta ez da aski. Beraz, hor badago lan bat egiteko, ez? Kako txartian, euskal zentzu bat, mandatu bat, euskaldunaren nortasun, aipatzen den nortasun gisa, nortasun hori lantzen proba egin beharko litzateke. Eta beste alde batetik, euskaraz ez dakiten erdaldunen artean, identitate basko erresistente bat lantzen jarraitzea tokatzen dela uste dut. Eta badakit ez dela nahikoa, baina ezinbestekoa bai. Eta ez dakit gehiago esaten. Bai, ongi, behar bada igual nabardura bat, ez? Lehenot
Taranak esan duelako, ni naiz euskalduna. Eta zure definizioan, tarana sartuko litzateke. Uste euskaldunen artean, eta hor badukagut, ez da terminologiko uste dala, baina hemen, orain datorren 120 hori, multzo guztietan daukagu, ja? Definitu zaz... Bai, badaukagut definizioen arteko talka txiki bat, eta hori nene honek ere lenguan esaten nion, daranari. Zuk esan duzu, bertakoa zarela eta ez euskalduna, eta ni hasieran ila kontrako esango nun, ez zara bertakoa. Zeria zarelako, baina euskalduna zara. Nik taranaren oso ondo ulertzen dut, baita ere, etxean olako gauzak bizi ditu dalako, esate dizu, nire emaztea ere tarana bezala euskaliztuna da, baina ez da euskalduna, katalana da. Berak badauka bere identitatea. Ez dauka beharrik beste inor joan dakion beste bat ematera, edo eskaintzera. Bai? Eta... Gero beste gauza, egia da, loturak badaudela, gertutasuna badagoela, empatia, edo, ez da gizien hitzera bili, prozesu badela baita ere, eta ez dela estatikoa. Beraz, euskalo nola biliko garen, hori hasteko. Hori nire etxeko kontu buruz hitz egingo dut, bakarrik, ez nahiz talanaren kontutan sartuko, berak, jakin duta. Beste gauza bat baita ere, nik ulertzen dudanaren arabera, euskaraz hitz egiteko bi arrazoi daude. Bat da euskaldun izatea, eta beste gauza bat da euskaldunekin errespetuzko tratua edukitzea. Bai, bizikidetza zibilizatua. Eta, gero, zuzenduko diazu edo, ikusten duena, errespetoa erakusteko modu badala. Bueno, ez da, nik ez dut euskeraz edo. Pentsatzen dut talanak ez du hitz egiten euskeraz, bera euskalduna delako, dioen bezala, okeraz banago, ez dizot hitziken duen, baizik eta euskaldunekin biziza delako, eta zuzenena hori delako, olako zerbait, edo takit zuzendu diazu. Balio dezake. Hori argi duket ez naizela, hori azteko izango baina ez nago adun bi razoi badaudela euskera ikasteko, hizkuntza bat ikasteko. Jarri, tarana, bai. Da, ez dakit? Hagi honekin gehiago egiten da. Ez que hizkuntza bat ikasteko, orokorrian, en plan, razoi bila badeuki dezakezu, ez da bakarrik euskalden artean bizizareko, badaude Perutik, ez dakit, Argentinetik, eta etortzen dia honia ikastia, Alemainetik batzeukagun etorri zan euskaltegin urte, baten uste egaterazun eta juntzan, eta badaude gauzak, eta ez da bakarrik euskaldun batekin etxean bizi naiz, ala kalen bizi naiz, da hizkuntza, eta gainera, bueno, fama daukazue garbia geratu dela, ez dakit zarra dela, Europoka lehenengo hizkuntza zela, eta hori promozio oso ondo dago, Euskal Jaurlaritz, bueno, gauzgu hori argi dakigu, daukagu gai hori nola egiten den Euskal Jaurlaritzatik, orduan hori eginda dago, promozio dago, jendia interesa jartzen du eta ikasten du hori. Egia da, xetasuntzat hartzen ditut, hau da, interes filologikoa ez dukatuko. Nik esango nuke, hemen bizi garenok, aber zegatik ikasten dugun, ez? Zertarako erabiltzen dugun, eta galdetzen dute zegatik ikasi duzu. Gizarte honetan bizi naizelako, azteko hori. Gero, ama naiz, eskolako gaiak gora, bera, bilerak, gero, gizartean parte hartu nahi dut, gizarte honen parte naizelako, erretar naizelako, en plan, hortarako, tresna importantia da, eraikunde batera sartzeko, euskera, bueno, gehien bat, guri askotan eskatzen da, ez, bileretan, ez dakit topa gune batetan, eta hori, euskera eskatzen da, ulertzeko behintzat, feminismoko arlotan jakingo duzue, askotan da, euskera. Ez dakizu, bertakoa esan, kanpokoa esan, ez dakizer, euskara ez badago, geratzen zea, begi honekin, eta ezer ulertu gabe. Hori da pixkat ez, esan nahi nun, pixkat hortan aipatu nahi nun, ikasteko, arrazoi ezberdinak euki dezakego. Bueno, linera defendituko dut, iritzen zait, hori, ez du da, barne biltzen dituen arrazoiak direla, hau da. Nik neuk gazteleraz bizi ninteke, bate problemarik gabe. Baina ez dut alakorik egingo, euskalduna naizelako, hori da arrazoia, niretzako. Eta ia hemen gauden guztiok ere erabaki hori dezakegu. Eta ziur asko ez du erabaki hori hartzen, euskaldunak garelako, eta geure buruari mandatu hori jarri diogulako. Hortik aurrera, gure erabaki honekin, ikusten dudana da, beste jende askok, behar bada, bere buruari mandatu jarri ez dion beste jende askok, gurekin euskaraz harremana daukala. Naiz eta, bere kasu personalean, beste repertorio bat izan, da beste arrazoi batzuk izan. Orduan, nik hor ikusten dut nola baita esateko
eta bueno, zorionez, euskaraz ikasi duen beste horrek, behar bada bere buruari ez dio mandatori jartzen, baina mandatori daukanarekin topo egiten duenean, nik entenditzen dudanaren arabera, errespetuz, euskaraz egiten du. Hori oso egia da baita toki ezberdinetan bizi garela, ez da Tolosa edo eta Gasteiz ez da gauza bera. Bizten da. Eta Gasteizen esate bateako hori nahiko zea da, nahiko nabarmena da. Eta angelutik nola ikusten da guzti hau? Espezitatu galdera? Ez, nola ikusi dituzu interbentzio hauek? Baduzu hor zerren hasteko, laburren, gero taranara itzuliko garata. Itzuliko garata, pentsatzen txinpiako dena. Ez dakit, bai, ube. Tarana, orduan jarraituko dugu hortik, pixkate orain egin dituzun reflexioetatik, jarraitzeko eskatuko dizut, baina baita ere pixkat ikuspegia zabaltzeko, eta zure ustez ere, gaur egun Euskal Herrira iristen den persona batek, zer behar du, zer jaso behar du, zer eman dezake, prozesu honetan. Nola egin liteke, eta hori Euskal Herritar, Euskal Hiztun, behintzat esan dezagun, zer behar dugu, zer hobetu behar dugu. 5 minutu dauzkago. Bai, horrela. Nibiskat azaldu nahi nun, zegatik definizio hori egiten dut, ez? Euskera, Euskalduna, zer nahi. Adibidez, hizkuntza batzuk baekin, bai? Da, izango dut, badituzula, 7 behintzat. Bueno, batzuk bai, bueno, bizitzan horrela topatu zaidalako eta aprobetxatu dut eta ikasi nuen, ezta? Hori da beste gaia, baina niria dena da bakarra. Zerrenda honen artean, niria sentitzen du, nire ama hizkuntza, nire etxeko hizkuntza, nire familiako hizkuntza, hori da ez? Horregatik euskera ere ikusten dut, bertan jaio, sustraiek dauken pertsonari etxeko hizkuntza bezala ez? Horregatik ez naiz identifikatzen euskaldun hitzaikin, ni azeria naizelako. Nire identidadea baukat, sustraia eta dana guzti horik, da nire ez, hori. Baina, naiz Euskal Herritarra, hori bai, argi daukat, hemen bizi, bueno, behintzat epe bateko hemen nago, ez dakit gero ez, bihar zer gertatuko da, baina nire bizitzako zati hau, hemen bizitzea ere bakidet, nire familia, bizitza laborala eta guztik, hemen egitea, eta hemengo herritarra naiz. Daukat eskubideak, eta beti beharrak, guztik bezala. Askotan hori ez da ikusten. Baina nire percepzio personala hori da. Ez? Euskal herritarra izateak zer da. Baina, batzutan, askotan, hori percepzio soziala ez dala horrela. Ez naute, kostatuko zaie askoi, ni bertako bezala ikustea. Lehen, aipatu nono bait, ele bat erabiltzea, ele bat hori, ni bizitza oso neukiko dut. Bakit, nire izena bizenak hori izaten dute, gero nire euskarako doinua ere bai eparaldiekoa izaten dute dela, ja, frantsesazia, ez naiz frantsesa, baina bueno, hori ez, beti han izango da, zea kanpokoa, atzeritarra, eta hori ez, percepzio hori ez da, baina uste hori aldatu behar dugu. Zer da Euskal Herritarra, eta zer da Euskalduna izatea. Euskaldunak, noski, Euskal Herritarrak dira ere bai, baina Euskaldunak. Baina beste guztiak daukagu, gure eta gure etnia, gure identitatea, eta dana ekin gatoz honia kultura, ezaki religioa, eta dana da abaniko bat, eta ezin dugu etortzen den pertsonai esan, zuria utzi etxean, ala kajoi baten, kalera atera eta nirea hartu. Bereziki gure seme-alabengan horrela egiten da eskolan. Ospatzen dugu Santo Tomas, ospatzen dugu ez dakit Aste Santu, ez dakit zer, baina gure jaietaz ez da adibide bat, ez da eskoletan ez da hitzeiten. Ez dut nahi izan ospatu nahi dugu eta jai publikoa izateak, ez. Ez da izaten, adibidez, Ramadaneko jai hortan gure seme-alabak ez dit eskolara juten. Baina aurretik bestikidei, ala lagune eskolan ez da esplikatzen. Zure kidea zegatik gaur ez da etorri eskolara. Ala zegatik apain jarri da eta meskitara junda goiz. Hori ez da izaten. Hori ustut hasi behar dira aldatzen, ez da? Gizarte honeko garelako. Eta ez da zuek eta guk. Guk gea. Eta hori guk dana, kolore guztiak, lehen norbait ospatu du ez, eskoera bizitzako kolore ezberdinak, modu ezberdinak daude, eta hori ez, jun behar gea, nolabait, aldatzen guk, zaiatzen gea, baina askotan ez dago, nire seme-alabak
jundera batxierekoa daude, eta baina arte ez dut ikusi, eskolan ezat, ama, gaur galdetu diate, aber zer den nire ama hizkuntza, ala nondik natora, nondik da zure ama, eta ni bezala, segur nago, latino, ez dakit, beltza dena, ez dakit, txinotarra dena buruz ere ez da galdetu eskolan. Ez da momentu baterik, baina hori da gure semalebek gizarte honetara ematen duen balore, gehi bat. Behain horren, etorkizunean kurrikulumurako da gehi bat. Hori ez da horrela ikusten, ez, euskara jakin behar duzu, gainera, nire alaba txikitan askotan kejatzen zen, ama, patioan ez dugute usten erdera zaiten, beti euskara, patioan ere bai. Ikusi dute imposizio moduan, ez, ume txikitan, baina hitz egiten dute lau hizkuntzetan. Ez dago arrazorik, ez euskaraz hitz egiteko, nahi izan ez gero, eta gainera modelo de izan behar da. Ez dugu aukerek eman ben, ez dakit zer. Euskal Herriko hizkuntza ni ustez, euskara baldin bada, modelo da, izan behar da guztiko, ez? Nahi duena, ez dakit beste, inglesak nahi badute ikasi, juten dira ingles eskolako. Ala, deutsche Schule badago ere bai, alemanez egiteko Donosti, eta erderako ere bai, nire ustez modu honetan izan behar da. Galdera txiki bat, ikusi duzu aldaketarik azkenengo urteetan, esan duzu, eskoletan ez da ulantzen, ez dagoen aldaketarik azkenengo urtetan? Nik horrelakorek ez dut ikusten, gainera, patio garaian, nire juten naiz, betearrekoak jarrita, plan pixkata ben nola, ez? Gazten artean behintzak, gizarten ikusten dugu. Ama atzerritarak parkean eskin baten geratzen dira, eta bertakoak hemen, beltzakan, plan, gaude, mapa bezala banandu da, ez? Herrika. Baina eskolako patioan ere bai hori gertatzen da. Eta nire alaba dauka erdi euskaldun odola, erdi nirea, eta beti elkartzen zuten kanpotarrekin. Baina dauka, euniko 50, eta baina beti joten zen, como que zure ama zapiduna delako, ikusten dute patioko etortzen naiz biltzea eta hori, umia joten zen, zuzen atzerritarren taldetara, ez? Eta uste, hori ere aldatu behar da, sozialki, hezkuntzetan, bereziki, etorkizunara begiratzen ari gea, gure etorkizunako profesionalak ari gea azten, medikuk, ez dakit dana, eta behaikia anistasun honetan hasi behar dira. Eta bestaldetik, eraikundiak aipatu nahi ditun, behain politika oso importanteak dira gai honetan, politika linguistiko, kulturalak, ez dakit, Tolosako San Juanak antolatzeko garaian programazioa ikusten duzu, dana da bertako taldeak, bertako baile, bertako... Eta atzerritar dien publikuntzako zer dago zerrenda hortan. Nik gainera pare bat eukidet aldiz, zaiatu nintzen zerbait ez, ematen aukerak hau konbidatu, hone ni harremanen jarriko angeratu da paperean, eta kajoi baten, ez? Hori ez da hartzen, guk herritarrak bezala askoren panoraman ez gaude. Ba, impostuak ordaintzeko bagaude, ez dakit, adineko zaintzeko bagaude, lan bereziak egiteko bagaude, baina beste gauzera herritarrak bezala ez gea agertzen. Eta hori, uste, etorkizunara begira aldatu behar da, eta bakoitzaren bere identitate kulturala, religioso, anistasun guztiak respetatuz. Ezin dugu eskatu. Ez, zuk ez ditzegin, hemen, nire semeak txikitan, nik alian nire hizkuntzaz behaken egiten nuen, eta ezatu, ama, hemen ez ditzegin horrela, zure begiratzen dute, berdin zain. Baina, umia ere bazeukan burun, ama itzaiten duena zerbait arraroa da, eta beste guztik begiratzen dute, ez da? Eta ja hori, oainez, ja hasi dira, eta pixkat nire txapakekin, amondatuta daude, ez da? Baina, eta gainera, suerte eukitute eskola publiko bat ikastia, eta anistasuna guztiekin, ez patio garaian, klaseko garaian, topatzea, eta lagunak dituzte, kolore guztiko, baina txikitan horrela zan bere, ez, ama, zapiak kendu, ezke utzire begiratzen dute. Hori beti zan, hori keska, ez? Hori da ez da, normaltasunaekin hartu behar da anistasun guzti hauek. Bai, gero, bueno, hor, bi matiz egingo izkizut, arana, ondo, ez, bata da egia da, hori gertatzea ez da sorpresiboa, euskararekin ere hainbat lekutan gertatzen delako. Aminu mablesakien basko, ez, hori gertatzen zai pixea segun ez, ba, bueno, hori, bai dago kontu bat, esaldi bat, topaldian egin genuen bat, iaz, eta etorri zen Karme Junet.
Eta guatzen ez Karmen Uñetik gero galdetu genion, ezautu duko duzuek gehienok, eta zen, bueno, anistasun kontu hauetan, gu gara, hizkuntza minorizatu gutxitu bat normalizatu nahian ari den herri bat, hizkuntza hegemonikoa nagusi den ingurune batian. Euskaldunok noa begiratu genezake, nora? Ze leku dago munduan, anistasuna, hizkuntza gutxitu baten normalizazioa, uztartu ditzakeen, ze prozesu, ze adibide euki genezake, eta esan zigun. Ino ez. Honekin gauza bakarra esan edute, uste dut, etxeko lan asko ditugula, denok ditugula etxeko lanak, eta zorionez, eta zoritzarrez ez daukagula eredu handirik. Beraz, bueno, etxeko lanak apuntatzen joan behar dugula, eta batzuk apuntatu ditugu, baita enekok ere ustet. Guen hitza enekori emango diot, zu angelutik zatoz, iparraldetik zatoz, 150 frantzes jatorria duen eremu geografiko batetik, eta gainera, baikor eta indartsu dator. Batzutan. Nola sustatu, hizkuntza, nortasuna, identidadea. Jakin banu. Bai, Ipar Euskal Herria deskribatzeko 3 urratxetan eta 3 3.000 kilometro karratu, 300.000 biztanle, eta urte guziz, 3.000 pertsona berri heldu dira bizitzea Ipar Euskal Herria. Gaur egungo biztanleria haren argazki bat egiten badugu, erranduzu bezala, Ipar Euskal Herrian biziden biztanleriaren 159 ez da Euskal Herrian sortua. Ez Euskal Herrian ez 7 lurraldetan. Jana dute endaiaren bierenak ez dira kontonatzen. Baina kasu horretan, ia denak Frantzia... 194 ez mundutik, ez? Hori da, hau da. Urtero bizitzerat etortzen diren 3.000 pertsona hauek. Heldu balira Afrika egoaldetik, edo Magreb eskualdetik, edo Europa ekialdetik, edo Ego Ameriketatik. Hau da, beste kultura batekin heldu balira. Ipar Euskal Herriko lurraldea aberastera heldu balira beste kultura batzuekin. Beste gauza bat litzateke. Hau da, heldu direnak, 194 frantses estatutik heldu dira, eta Ipar Euskal Herriko biztanleria baino askoz diru gehiagorekin heldu dira. Eta heldu dira beraz indarrean den asimilazio prozesu bat, oraindik gehiago indartzera, eta ez dute batere Euskal Herriaren kontzientzia. Heldu dira Frantziako beste eskualde batera etorriko liratezken bezala. Hau da alde pesimista, orain sartuko naiz pixkat. Optimista izaiten. Baina hau da gure errealitatea. Eta azken topiko bat ere itzuli purdikatzeko, beti pentsatzen da, heldu diren pertsona hauek direla erretretadunak edo jubilatuak, eta heldu direla haien diruaz gozatzera Ipar Euskal Herrira eta molde aski estatikoan bizitzera edo, baina ez da egia realitatea da, bizitzera heldu direnak, direla familia osatu duten guraso batzuk, aurrak ezakit 8-12 urte bitartean dituztenak, eta beraz jadanik eskolatze prozesu bat eraman dutenak, sail elebakarrean. Horrek beste problematika oso bat sortzen du. Eta datu hauek ez dute hartzen, COVID ondoko krisiak sortutako guzia. Beraz, etorkizunan ere izango ditugu auzi asko. Beraz, zure galdera zen, zer egin? Dena. Dena dago egiteko, eta hortarako iruditzen zait, izokinak bezala, eta azken aldia da izokina ipatzen duela, baina magikoa dela Euskal Gintzan militatu nahi duen pertsona batentzat, ze dena dago egiteko. Baina dena ez da bideratu behar ere erdaldunen gana edo erdaldunak erakartzera. Saiatuko naiz gero parentesa txiki bat egiten horrekin, ze iruditzen zait inertziaz edo kolonizatoren sindromeaz beti Euskararen alde lan egitea tokatzen zaigularik Ipar Euskal Herrian, beti pentsatzen ari gira erdaldunak, nola erakarri. Gu nola seduzigarriak izan, nola sedukzioa landu, nola zubiak eraiki. Eta uste hor badela zepo txiki bat edo trampa txiki bat tezkilela hortan erori behar. Zer egin, gauza asko balitzateke egiteko, baina existitzen ez diren gauza batzuk sortu behar dira. Bat, gaur egun ez da existitzen Ipar Euskal Herri osoan, 158 udalerri dira, ez da existitzen aurrentzako hizkuntza eskolarik. Hau da, 3 urtetan ez bazira Euskaraz eskolatua izan, 18 urte arte izin duzu Euskara ikasi.
Ezin duzu. Ez da existitzen. Ez herri txikietan, ez hiri handietan hizkuntza eskolarik ez da existitzen. Eta eskolan ez da existitzen, passerelle edo zubi lan bat egingo luken sistema bat. Hau da, sartzen zira sail elebidun harindu batean, baina 2-3 urteren buruan integratzen duzu sail elebiduna edo murgiltze eredua deitzen den hori. Beraz, asmatu behar ditugu gaur egun, Euskal Herria bizitzerat heldu diren hauentzat Euskalduntze kanal berri batzuk. Ze gaur egun ez dira existitzen, eta beraz gure palan badira ziloak, eta jende asko galtzen dugu hola. Beste bide bat ideki behar duguna da, helduen Euskalduntze masiburako kanalak zabaldu behar dira. Gaur egun, Euskara ikasten duten helduen 95%, AEK-aren bitartez ikasten du, baina konkretuki 1200 pertsonak ikasten dute urtero. 1200 biziki gutxi da. Hau zabaldu behar da, doakotasunaren eta unibertsalizazioaren bideak ideki behar dira, eta eztabaida hauek main gaineratek argi behar dira. Piskat, Txernobilen ontaia bezala, doakotasunaren eta unibertsalizazioaren eztabaidak ez du oraindik gure muga hori zerkatu, eta uste dut hori egin behar dela, zerkatu behar dura. Eta gero, Euskalduntze bideak ideki, demokratizatu eta zabaldu ondoren, Euskal komunitatea trinkotzeko ere mekanismoak ezinbestekoak iduritzen zaizkit. Beti trikititzaren edo bihotzaren mugimendu horrekin trinkotu eta zabaldu, beraz erakargarri izan eta jendeari erakutsi Euskara zer den, baina baita ere hiztun komunitatea trinkotzea ezinbesteko iduritzen zait, eta azken hamarkadetan pixka bat antzi izan den zerbait da, eta oraindik badugu 50. hamarkadako lotsa hori, eskolak transmititutako lotsa horren ondorengo zantzuak baditugu oraindik, eta hortatik askatu behar gira. Nola gira, 3 minuta, 4 minuta, 5 minuta, 6 minuta? Ongi, azken idea txiki bat. Azken idea. Lehen aipatu dute bi lagunek beste dimentsio bat eta trikititzaren ariketa horrekin ere askotan inertziaz edo kolonizateoren sindromaz edo gure lotxaz gauza trakets batzuk egiten ditugu eta ez diogu Euskarari mesede egiten. Eta adibide txiki bat hartuko dut, BAB hiri ere muortan, biziki erdalduna den hiri ere muortan, Euskararen alde lan egitea askotan iduritzen zaigu, lan egiteko iduritzen zaigu erakutsi behar dugula Euskara modernoa dela, erakargarria, eta Euskaraz egiten dela surfa, skatea, grafitia, rap musika eta historio. Eta beraz, urteetan zer, holako programa batzuk plantan eman genituen, eta momentu batean, bi gauzetaz hartu gira. Galdezkatu ditugu aur Euskaldunen gurasoak, eta galdetu dugu zerretik eskolatu dituzu zure aurrak Euskaraz. Eta hien erantzuna, uler ditzaten hemengo tradizioak, hemengo ohiturak, barne eratu ditzaten hemengo historia, eta bar, eta bar. Eta gero egin duguarik lurraldeko analizia bat, hartu gira adibidez miarritze batean, surfa egiten duzu Euskaraz, skatea egiten duzu Euskaraz. Grafiti eta arte grafikoak egiten dituzu Euskaraz. Disiplina, aktualak diren disiplina guziaruk Euskaraz egiten dituzu. Baina miarritzeko hiri txiki horretan, baditugu 3 pilota klub, bakar batean ere ez dute Euskaraz emaiten. Badira 2 edo 3 dantzatalde, Euskal dantzatalde, bakar batean ere ezin da Euskal dantza ikasi. Eta beraz, hor hartu gira ere, baginituela korapilo asko askatzeko eta beste zerbaitera pasagira orain eta Euskara uztartzen dugu bere bizkarzako etnokulturalarekin eta horrela gainera gurasoak ere sartzen dira dantza horretan. Eta uste dut, askatu bagitugula gauza asko. Bueno, azken punto agian urrengo mai ingururako ere interesantea da. Pelota badijoa. Bueno, azkenengo galderatxoa, labur, erantzuteko alba duzue. Aipatu dugu, eta horretan ari gara, hizkuntza normalizazio prozesua nola eskartu, hizkuntza bizi berritze prozesua nola indartu, eta ari gara esaten, anistasuna zaindu behar dugula, ari gara beste kulturak, beste hizkuntzek ere izan behar dutela bere garapen bidea hemen. Danik aipatu dut ere, ez daukagula referentzia askorik kanpoan. Hori nola egiten da? 2 minututan erantzuteko. Batasun sovietiketik nator, anegon ibile ginen etnia berraunta gehiago, baina berezekin nire lurraldetan, nire herritan,
larrogei bat etnia txikik badaude, eta elkarbizitza oso ona daukagu. Bai, gure hizkuntza ofiziala da Azerbaijanua, bai, hori eskoletan, dakit unibertsitateko, eta ez? Bai, bakatu. Bai, bai, hortan irabiltzen da gure hizkuntza, ama hizkuntza, baina gero bizilaguna eduki dezakezu beste etniako, lezgi, talish, denetik daukagu ez, rusiarrak, armeniarrak, ez dakit, religio ezberdinako ere badaude, eta elkarbizitza posible da. Ni ez dakit, ni hori txikitatik ikusi daukat, eta ohiturik ez daukat galdetzea zu zein etniko zia. Bizilaguna zia, bertakoa zia, eta honekin bukatzen zen, ez? Eta Batasun Sobietikan, gereziki hori euki dugu askotan, nik gero aitaren laningatik Alemanian ibizi ginen, eta anire Rusia, Moldavia, Ukraina, eta denetik euki dugu. Eta ez zen etnia lehenengo lekura ateratzen dana, ez da? Bai, biltzen zen eskuntz bat, kanpoan bizi garenean Rusiarra zen, hizkuntza ofiziala eta, ez? Estatuko, baina gero gure republikan, oain gaur egon ere bai, eta emazkego 30 urte independizatuta eta bar, hizkuntza ofiziala da Azerbaijanua. Guztik badakite hori. Bai, baina hor diferentzia da... Gero daukate etxean berezte hizkuntza, daukate bere eskola, klaseak eta etnia bakoitza babestundu bere eskura oiturak. Hor diferentzia da, hemen nagusia gaztelania dela. Ez? Eta hor duari gara euskera bultzen. Arian joa, ezberdintasun hori badago, beste hizkuntza koofiziala eukitzeak eskuak lotzen ditu, alde batetik legalki, ezin dute ez, dominazio bat jarri euskera bakarra, leku guztitan hori, eta gizartian ere bai, ez dago soporte bat, ez, hori, gizartia adibidez, izaten badu ez, gu dana, euneko ez dakit, 85, izaten badu ez, hemengo hizkuntza euskera da, dana ingo dugu euskeraz, han ez dago izango razoik, elegia soporte bat eman ala ez, gizartia egiten badu, hizkuntza bizirik ustet mantenduko dela, baina askok, eta gainera, atzerritar batzuk, erderaz dakitanez, ez dute ez da molestatzen beste hizkuntza. Nire badakit, yo ya hablo castellano y que me entiendan. Bai, ez dute hori ez. Piskat, egoera han ezberdintasuna ikusten dut nireekin nolabait konparatuta. Baina, herri multikultural etnikoki hizkuntza aldetik bizitzeko elkarbizitza oso ona izaten da, bereziki plan, kizu ez dakit judion ohiturak, kristauen jaiak ospatzen dugu, gure jaiak denen artian auzoan ospatzen dugu, ez dugu izaten, Suezia musulmana, eta zu ramadaneko ospatu. Izan hori da, alde politiena, ez dakit, ez? Gero seme alabak ere azten da hortan, eta ni adibidez horrelako seme alaba izan naiz, eta oso erabilgarria izaten da, gero bizitzan gizarte multikultural baten bizitzeko. Baina, gero, hemen egoera hortan, erdera dagoenez, legez nolabait ofizialki jarrita, hori zaitasun bezala. Ez dut oztopo ikusten, baina uste dut politikoariak daukagu oso abilez, nola ez dakit, baik, altasuna hori daukatenak, eta egin dezakete zerbait, uste dut, lege aldetik, nolabait, euskera, ez? Lehenengo plana ez, baina behintzat parea eta pixkat aurrea ekartzeko. Zauzaren azteko? Bai, tamala, hola, pixkat simplifikatzearen... Bai, ez da ezagutzen Azerbaijango egoera zein nolakoa den realitatea, eta esango dizut hemen ikusten dudan arazorik handiena hola garbi esan da, izango litzateke erdaldun elebakarrak asko direla. Hau da, erdaldun elebakar izateko eskubidea daukazula gainera, eta horrek, biztan da, nola oinarrizkoa dan, guztia konprometitzen du. Horren badago figura bat, erdaldun elebakarrarena, nola baita esateko, guztia baldintzatzen duena. Elebakartasunik ez palego, beste joko zelai bat edukiko genuke. Eta hortara joan nahi genuke, eta toki batzutan, ea iristen garen, ez da? Hoendiken urte batzuk falta dira, tentsio ikaragarri hontan. Azerbaijanen elebakartasunik badago, edo ohikoena bertako biztanleak, zer dira, eleanitzak, elebidunak, zein da, domengo normalidea da elebakartasuna. Gaur gaurkoz. Gure herrian badaude, adibidez,
etnikoki azerikarinok, blangu etxian, gehienok gea, hori bai, eguneko ez banago oker, 85 horrelako zerbait, gea, gehienok gea, beti daukagu gure hizkuntza. Gero badaude beste batzuk azeriak dienak, badakite Azerbaijan ez zeiten, eta beha biziten ariak adijoa, lurraldek adijoa, lurralde bat joitzen daude talisak, iparalden dakoago lezgiak, nire bizela una lezgi bada, eta txiketarik behak hasi banaiz, agian ikaskoet bere hizkuntza ere bai. Baina ez du nahi zain nirea ez dut erabiliko, ala behaik ez du nirea erabiliko ez, behaik erabiliko du, txiketatik nire eskolara juten delako. Eskola ofiziala publikoa, guztiak dira, hori, Azerbaijanez, gure hizkuntza ofiziala, gero daukagu inglesa, ez dakit rusiarra, ez dakit nahi duzuna ikasi ez, gero badaude eskola rusiarrak ere bai. Hori daukagu, errentzi moduan jaso dugu Batasun Sobietik, baina ez da baita dago eskola horiek kentzia. Rusiaz dana daukatenak, ja, duela gutxi, amar egun bat ikusi nun, ez da baidatzen dira, eskola horiek ofiziala ez izatea. Lehen zan, bi hizkuntza zelako. Baina guain, dana pasatzea ofiziala, gure hizkuntza, baina, esan nahi dut, gizartean dauden hizkuntza modeloak guztik dakigu Azerbaijanez. Gehienok dakigu. Ondo, moztuko zaituztet, enek hori azken hitza, ez errerantzi nahi? Ez, pipilan den gai bat da hori, arte multikulturala eta nola ere ikizubiak, eta ustuta azaroaren 11an klusterrak ere antolatzen dura egun osoko gogoeta bat horren inguruan, eta Euskal Gintzan ari gira gai hauekin eta planak eraikitzen dispositiboak eta komunikazio kanpainak eta bar, eta miren entzutean goizuntan gauza bat bururatu zait, ea planak eraiki haintzin ez ote dugun deseraikitze edo deszentratze ariketa bat ere egin behar. Zer, aipatzen dira zubiak, aipatzen da inklusioa, aipatzen da zer giren eta... Baina uste dut badugula ere deseraikitzeko asko eta deszentratzeko asko ere bai bide horretan. Ez baita ezpada diluitzeko zer giren, baina ez baita ezpada ere balorizatzeko dugun aniztasuna, baina balorizatzeko ditugun berrintasunak. Hau da, arro gira girenaz eta borrokatzen gira horrek irauteko 22. mende arte. Baina zer da alboka? Kaskarrotetan zerretik hartza erabiltzen dugu. Gauza unibertsal asko espezifikotzat hartzen ditugu, baina errumaniera joiten bali magira, edo bidaiatzen badugu pixka bat azkenan, oartzen gira abankomuntasunak edo uste baino gauzak askoz gehiagok batzen gaituela, eta uste baino berezitasun gutxiago ditugula ere bai. Bez, desentratzea ariketa hori ere ezinbestekoa iduritzen zait. Lan hori egin nahi baldin badugu. Bueno, eskerrik asko, eta lehen esan dizuet, galderak egiten ez dizuedala utziko, ez dizuet utziko, erantzun batzuk behar ditugu. Laburrak, komentarioren bat, edo zer sugeritu dizueten, hemengo izlariek. Aizkarraltza bezua, ze bestela moztu ingo dugu. Eta lana, Azerbaijanen, zenbat, ze portzentaia da Azerbaijan elebakarra? Bakarra dena, nahiko izango da. Bakarrik Azerbaijan ez etzeiten dutenak, izango zona ruralak, bai, han gehien badez, askok horitia, bakarrik gure izkiuntza zitzeiten dute, nire sustraiak justo horrelako hango zonakoa dira, nire ama eta aitak handiko dira, eta nire hasi nintzanan txikitatik, eta erabiltzen duen hizkuntza hori da, guria. Rusiara zetzak ikasten dute, inglesa eskolako gaia da, ez da besterik, ez dute kaleetan erabiltzen, bakarrik uste kapitalen kalean errexago moldatuko zia inglesez, zerbait galdetzeko eta hori. Eta Rusiarra ere badago hainik, Batasun Sobietingatik, baina zona rural gehiena, uste, esango nuke euniko 60 lurralde ez, izango lurraldeko guztia, izango da hori, erabiltzen dugu hori, gure hizkuntza. Orduan, badago esatia, Azerbaijan elebakarra dela, hemengo erdaldun elebakarra? Parekatze hori eitia? Berdinak dira, ezke galdere dut ondo lehtu. Lehen, Ibai eta bien arteko elkarrizketa hori, nik uste dut hortik zehal, ez? Ibai... Identitateko zerbait izan. Zuen, zuek Azerbaijan elebakarra litzateke hemengo erdaldun elebakarra.
Talde linguistiko hemen mayoritario euskaldunak indartsuena. baserrira jun, Azpeiti eta horrelako baserritan, euskeraekin esango nuke, euskera bakarra eukitzen duna, pues nire herriko, badaude familia batzuk rusiarrak adibidez, rusiaz egiten dute, kalien nolabait moldatzen dira, baina ez dute, menperatzen hain ondo, rusiarrak adibidez, atzeritar izango nuke, pues erderaz ez egiten duen bezala, hemengoak izango da. Baina hango, Azerbaian ez bakar ez egiten dutena, nire simpleago jarriko eta zaldik, bai, euskaldunekin lotzen dut hemen. Hemen baseri, ernialden bizi naiz, anjuten naiz, eta erderaz askotan ez daki. Eta han zaiatu behar naiz, nire habilidade guzti jarri, eta bere euskera ulertu ez, honekin egiten dut. Porzentaiek ez dira berdinak, hori bai. Proportzioak gurutzatuta daude. Txone? Boterea ere bai da gurutzatuta. Ulertzen dut, Jonek esaten zan momentuan, karo, estatuak Azerbaianez hitz egiten badu, eskolak hizkuntza hori sustatzen badu, boterea horrek daukala. Ordan ulertzen dut Jonek epetze zabala, erdaldun elebakarrakin horreatik konparatzen dula, ez? Esango ez nuke identifikatuko potere bezala, ez? Dominantzia moduan. Hori eukidugu, adibidez, Batasun Sovietiko garaian, Rusia. Gero beste kontua da, botere hori nola erabiltzen den, lurraldeko hizkuntza da, ez da potereko gaia, da identidadeko gaia. Ez? Nik ez dut, potere nik ikusten gehien bat, hori, zapaltzen duena, zerbait gainetik presio ematen duena. Eta hau ez da horrela, guk hori... Baina posible da botere hori erabili errespetuz eta beste hizkuntza horiekiko ere, behar bada beste hizkuntza horiek zapaldu gabe edo beste hizkuntza horiei ere eremu batzuk utzita, baina botere bat badauka, hemen euskarak ez da, hemen gaztelaniak daukana. Igual ez egin, baina Murtziara joan ez gero, Murtzian ere ongo dira esparru batzuk ruralak, hau da, ulertzen, usteot, gaztelaniak daukala hemen botere hori. Agian bai, esango nuke bai. Baina ez dago papera berdina izan nahi dut. Hemen kanpoko zerbait da, nik hori Euskal Herri da, eta kanpoko hizkuntza bezala ikusten dut nik hori gaztelania. Baina nire herritan hori ez da bertako hizkuntza dominatzen duena, bertako delako, entidadeko, ez, leku guztietan bezala, gehionetan bezala. Oso, no, beste baterako aukerari bada, balin bada. Ea ba. Kaixo egon. Ibai, horra, ipatu duzu, zer behar dugu Euskaldun izaten jarraitzeko, eta nazio dimensioa proiektatzea, ze bestela mendebaldeko kontestu honetan, nekez, ez? Euskera nazio hizkuntza, eta hola. Baina, nire intuizioa ere, mozu garatu egin duzu, nire da intuizio hutsa, bisentimokoa, ez? Baina galdera sortze zaite, mendebaldian badago eredurik, gurea bezalako tamainako hizkuntza bat, nazio hizkuntza, gurea bezalako hizkuntzaren tamaina, bere kontestuetan, gazt, FR, gaztelania frantzesa, inglesa, gehi barruko hizkuntza aniztasuna. Mendebaldeko, esaten dugunean, bestela mendebaldeko kontestuan ezingo da. Niri sortzez aidan galdera da, mendebaldeko kontestuan aurrera egin duten nazio hizkuntzak gehienak eta, ez dira gurea bezalako hizkuntzak, tabaina aldetik, kontestuak ere diferentiak, ez dakit ulertzen da nire... Nazio hizkuntza esaten dudanean, ez dut automatikoki estatu hizkuntza esan nahi, estatu propio bat daukan hizkuntza esan nahi, esan nahi dut nazio sentimentua daukana. Eta lotura zuzen egiten dut, esate bateko eta adibide garbi bat emateko Oksitanirarekin. Oksitanirak ez dauka nazio kontzientziarik, Oksitaniak ez du garatu nazionalismorik, esate baterako, eta asko zer hizkuntza hiztun gehiago izan da, antxe doa errekatik eta gainera erremediorik. Beste adibide milare eman ditzakegu, Friuli ere esate baterako, edota Eskoziera. Eskozian ez da asmatu, aparte beste historia badaukalako, ustatituta egon direlako eta mila gauza, errekatik joan dira. Orduan, ez da aski, nazio kontzientzia edukitzea, baina izinbestekoa da. Hori da nire tesia. Eta gero egia da, beste hizkuntza gutxitu asko daudela, kasu askotan, eta Alemanian daniera, edota Alemaniera, ez dakite
Frantzian, eta hori ere kuriosoa da, baina, bueno, ez du gaztu behar, kasu askotan gutxituta duen hizkuntza askok bere beste lurralde batetan hegemonikoak direla, eta erreferentzia horrek arnasa ematen dira. Berdin zuitzan. Nik gehituko nuke gauza txiki bat, badirela gaur egun identifikatzen ez ditugun, aski ongi identifikatzen ez ditugun indar nazionalista batzuk, frantses indar nazionalista batzuk, justuki hori hautsi nahi dutenak. Eta azken asteetako kexa sortzen ari zait, baina elkargoa, herri elkargoaren komunikazio guzia begiratzen dugularik, ari dira EAE eta Nafarroa mapatik ezabatzen, ez zirezte existitzen. Eta hau biziki larria egiten zait. Hau da, lurralde polo bat irekitzen dutelarik, definitzen dutelarik, perimetro berri bat irekitzen dutelarik, Getaritik Endaiara doana, Ziburu eta Urruña barri biltzen duena, deitzen dute Ego Euskal Herri polo. Ego Euskal Herria haientzat Endaian bukatzen da. Eta biziki larria egiten da. Diagnostiko bat egiten dutelarik, eta bideo labur bat egiten dutelarik, edo txosten mardur bat egiten dutelarik Euskal Herriko egoeraz, Euskal Herria daira, hiru provintzia hauek. Bazko hori, fetixismo berri bat sortzen ari da, desagertuak zirezte mapatik, eta hori biziki larria iruditzen zait, eta ez da inkontzientea. Uztut, badela horren giberean, logika nazionalista frantses bat, eta Euskaratik ere, horren kontra, borrokatu behar gira, nahi badiogu etorkizun bat eman gurizko. Bueno, prozesu hori hemen bertan ezagutu izan dugu, azkeneko 30 urteotan, hegoaldeko lurraldeak banatzerako orduan, hori dela kontzientea, gainera logika instituzional bat erantzuten dio, beste 1000 traba daude, han lanean sartzen baldin bazara ere, badauzkaztu zenbait peaje pagatu beharrak, eta hori hor dago. Orduan, bide hori egingo da, eta oso zaila da horri buelta ematea instituzioetatik eta erakundetatik bertatik barrutik ere. Beste bide batzuk bilatu behar dira, eta nik aipatu nuen bezala. Uste dut, Xamarrek bide batzuk, proposamenun batzuk egin dituela, eta nola bedesateko zabor politiko edo deitu dizaiok egun, edo ikamika politiko hori pixka bat saiestuz Euskal Herria nazio egista proiektatzeko formula batzuk lantzen hasi direla, eta horiek egikaritatu edo implementatu edo hori nola gizarteratu pentsatzen hasi beharko genukeela. Ondo, irukote, eskerrik asko, benetan aberatsa izan da, gauza asko atera dira, laburtxo joan da, baina estimatuta dago. Bukatzeko opari bat, utzuko duzu opari bat egiten, galdera bat, ez diate egin berai, denoi egingo izuet, baina ez erantzuteko, gero bazkari orduan eta eztabaidatzeko. Zenbat dira gaur, Euskal Herriko hizkuntzak?